Grabatzen ari garen unean gaueko 12:27 minutu igaro diren honetan, Real Madrilek eta Realak Santiago Bernabeu futbol zelaian jokatu duten Kopako finalerdietako itzuliko norgehiagokaren analisia egingo dugu. Partida launa amaitu da, baina anoetako hutseta bateko emaitzaren ondorioz Real Madrid sailkatu da Kopako finalera eta honen bestez, zuriak beste urtebetez kartujan izango dira. Gogoratuko dugu, aurreko jardunaldian ligan Real Madridek 3-2 irabazi ziola Leganesi Bernabeun eta Realak anoetan irabazi egin ziola Valladolidi 2-1 emaitzarekin. Honen bestez bi taldeak dinamika positiboan iritsi dira gaurko norgehiagoka honetara eta Carlo Ancelotik eta Imanol Alguazilek jarraian esango ditudan 11 hauen aldeko apustua egin dute. Batetik Ancelotti italiarrak 4-3-3ko sistema erabili du, Lunin izan da atepean, lauko lerroan atzealdean Lucas Vázquez jokatu du eskuin hegaletik, Kamabingak ezker hegaletik, Asensio eta Alaba izan dira atzealdearen erdialdean, Tchouaméni jokatu du zelai erdian euskarri moduan, barnekaldean laguntzaile Valverde eta Bellingham zituela, eta goian eskuin aldetik Rodrigo izan da, ezker aldetik Vinicius, eta goian Endrick. Reala berriz, Imanolek Remiro atera du atepean, lauko lerroa atzealdean Jon Mikel Aranburuk eskuin aldetik, Haienek ezker aldetik eta Zubeldia eta Agerdi izan dira atzealdearen erdialdean, Zubimendik jokatu du euskarri moduan, barnekaldetik laguntzaile Marin eta Susic zituela, eta goian eskuin aldetik izan da Takeku, ezker aldetik Barrenetxea, eta goian Mikel Oyartzabalek jokatu du. Epailea Alberola Rojas izan da, barrean Trujillo Suárez izan du, eta egia esan partida polemikoa izan dela esan daiteke. Orokorrean oso ongi eraman du, baina gero aipatuko dugu ditugun xehetasun batzuengatik behar bada etorkizunean polemika piztu daiteke. Realak oso ongi jokatu du orokorrean, partida hasieratik Real Madridi ez dio, apenas ateratzen utzi, hor Oyartzabalek eta Susicek goian egin duten presioa eraginkorra izan da, eta nahikoa gainera Alabak eta Asenziok osatu duten atzealdearen erdialde horri oztopo egiteko, oso baloi gutxi atera izan dituzte goitik Vinicius zein Rodrigoren abiadura bilatuz, eta baita Lucas Vázquezek eta Kamabingak ere oso aukera gutxi izan dituzte hegaletik lasterka egiteko, edo Kamabingaren kasuan askotan gustatzen zaion bezala barnekaldera egiteko. Eta lehen minutuetan eroso ikusi dugu, hala ere Real Madridek badakigu aukera txikiena uzten diozunean aukerak sortzen ditu, eta horixe gertatu da Txamartingoen kasuan. Hor une batean Enrikek bi aukera garbi izan baititu, bata kanpora joan zaio oso erremate behartu batean, eta bestean Alex Remirok geldiketa ona egin du. Enrikek sekulako partida atera du, Carlo Ancelotik ez dizkio minutu ugari eman aurtengo denboraldian, baina pixkanaka erakusten ari da ni hemen negok, eta tarteka minutuak ere merezi dizkia. Hala ere Reala oso ongi kokatuta zegoen zelaian, azpimarragarria oso Lucas Susicek egin duen norgehiagoka, batez ere Martin Zubimendiri nola lagundu dion baloiaren irteeran, eta Realak eraso arriskutsuak izan zitzan, eta hor batez ere Takeku hori sartu dizkion pare bat pase ikusgarriak izan dira, eta Lucas Susicen partida oroar oso azpimarragarria izan da. Baita Pablo Marinena ere, eta hain zuzen 16. minutuan Zubimendik Marini eman dio baloia, Real Madridek atzealdeko lerroa oso aurreratua zeukan, Lucas Vázquez tarteko, ondorioz Marinek Barrenetxea posizio egokian zegoela buruz orraztu du, eta Barrenetxea arearaino sartu, eta Lunini baloia hankatartetik pasa ostean partidako lehen gola egin du, oso gol garrantzitsua Realarentzat, kanporaketan sartu egin baita, bana hutseta bat irabazten ari zen Bernabeun, baina banakoa zen emaitza, eta golaren ostean gakoa zen berdin jarraitzea, eta berdin jarraitu du goian presioan egoki Real Madridi zalantzak sortuz, baina 26. minutuan iritsi zaizkio lehen arazoak. Ondoen kokatuta zegoenean hain zuzen ere talde txuri urdina, arazoak iritsi zaizkio, izan ere Nayef Agerdek min hartu du, bagenekien larri zebilela Marokoarra, eta gaurkoan jada hautsi eginda ikusiko dugu ea
bere lesio honek nola evoluzionatzen duen, eta bere ordez elustondo atera da. Partida ona egiten ari zen agerzu Zubeldiarekin sendo, aritu dira atzealdean lehen minutuetan, eta Real Madrileko jokalariei ez dizkiete ondorioz aukera garbiak aukera garbirik sortzeko betarik eman. Vinicius ere oso itzalita ikusi dugu, hori noski Jon Mikel Aranbururen meritua ere izan da. Viniciusek baloia hartzen zuen bakoitzean Realeko bi jokalari joaten ziren bere bila, eta hori izan da gakoetako bat, inolako zalantzari gabe Viniciusek gaurkoan ez hainbeste min egiteko. Bere ordez elustondo atera da, eta naiz eta partida ona osatu duen 30. minutuan sekulako pasea sartu dio zelai erditik, hain zuzen ere, hain ongi jokatzen ari etzela esan dugun Viniciusek hankaren kanpo aldearekin Endriki, eta Brasildarrak goitik goxo-goxo ederki gainditu Remiro, eta banakoa ipini du, esan dugu, ez dela minutu asko izaten ari denboraldi honetan, baina kopan Real Madrilekin gol gehien sartu dituen jokalaria da, 5 dira guztira oker espaldimanago, eta horrek noski zerbait esan nahi du, mutiko honek golsena behintzat baduela. Ez da ezer gehiago gertatu lehen minutuan, baina bai, lehen zatian barkatu, baina bai azken minutuan. Nik hemen epaileen nagusien eta arauak ezartzen dituztenen azalpenak eskertuko nituzke tarteka. Izan ere, penaltien gertaerak oso barneratuak ditugu askotan. Hau da, penaltiak gehienetan zangotra batzeengatik izaten dira batetik, area barruan noski, eta bestea eskuengatik. Baina Take Kubok sekulako aukera izan du lehen zatiaren amaieran, eta Viniciusek nabarmen heldu dio area barruan bi oinak zituela, eta erabat oztopatu dio alboraka egin eta jaurtitzeko aukera, eta nik uste nabarmen xamar heldu diola, barrak begiratuko zuen, baina alakoak adierazten ez direnez, ez dute ezertxo ere adierazi, eta benetan iruditzen zait gogo eta egin beharreko jokaldia izan dela, ziuraski beste arean gertatu izan balitz oraindik ere gogo eta handiagoa egiten egongo lirateke, eta ziuraski orain une honetan irratietan, telebistan, edabide guztietan horren inguruan hizketan arituko lirake, baina beste arean gertatu denez, ez zait iruditzen gogo eta handirako emango duenik. Kontua kontu, lehen zatia banako emaitzarekin amaitu da, Reala oso ongi kokatuta zegoen zelaian, baina bigarren zatia geratzen zen, eta oraindik ere aukera kortxe zituen naiz eta kanporaketan atzetik zegoen. Bigarren zatia ere ongi hasi du, Real Madrilek ez du bat ere ongi hasi, eraginkortasun faltarekin, Viniciusek eta Rodrigo kegaletatik ezin minik egin, barnekaldetik saiatu dira txamartingoak, baina bigarren zatian Zubeldiak eta Aritzek osatutako atzealdeak askoz ere sendotasun gehiago eman du, eta haien eta Aranburu ematen ari ziren maila onak ere lagundu dio atzealdeko lerro horri, eta 76. minutuan Carlo Ancelotik nahikoa diagu esan du, eta bere azeririk azkarrena atera du, Endrik kendu du zelaitik, eta Kylian Mbappe atera arribitxia zalantzari gabe, munduko jokalaririk onena, nire ustez behintzat atera du Ancelotik Endriken ordez. Endrikek esan dugu partida ederra egin duela, Ancelotiri erakutsi diola, berak ere minutuak merezi dituela, eta hori ziur italiarrak kontuan hartua izango duela, eta Mbappe atera denean hain justu ere, Real hasi da minutu honenak edukitzen. Real Madrid ez dio zulo txikiena ere utzi, baloiaren jabetza nabarmen hartu du, 78. minutuan Barrenetxeak kendu eta Sergio Gomez atera du, Barrenetxeak lehen zatian gola egin du, hori garrantzitsua izan da, zalantzari gabe, eta bigarren zati honetan, hortxe, Sergio Gomez atera eta apur bat atzealdeari ere laguntza gehiago emateko asmotan ziuraski Imanol. Eta hain zuzen ere Sergio Gomez atera den unean, hasi da Take Kuboren errezitaldia lehen zatian esan dugu, ez duela asko parte hartu, baina bigarrenean bai, eta hain zuzen ere Pablo Marini ipini dio baloia, partida handia egin duen Pablo Marini, sakrifizio handia erakutsi du gaurkoan Logroñoko jokalariak, eta area alboko marra bilatu du, eta baloia barneraka sartu nahi izan duenean Alabak oinarekin eman, eta
bat eta bikoa ipini du Realak kanporak eta berdintzea lortu du zoramena zen nagusi eta hortikan aurrera ikusi behartzen Real Madridek zer egingo zuen txistu festaia da hasia baitzen lehen zatitik Bernabeun, baina bigarren zatian areagotu egin dira txistularien kopurua eta 79. minutuan Aranburu kendu eta Traore atera du nekatuta behartzuen noski Vinicius naiz eta ez ongi egon defenditzea ez baita gauza xamurra eta azken minutuak ziren Realak emaitza apur bat ere babestu beharra zeukan eta Aranburu kalere partida oso ona egin du, baloi asko moztuz, Real Madridi ezkerralde horretatik bat ere baimendu gabe ibili da eta hori azpimarragarria izan da eta Traore atera denean, apur bat aldatu egin da aurrekoan Valladoliden aurka partida ona jokatu zuen maliarrak, baina gaurkoan ez du horren fin ikusi eta Lucas Vázquez ere kendu du Real Madridek 79. minutuan eta Modric sartu du, egia esan hau ere aldaketa logikoa, azken finean Lucas Vázquez ikeragarri sufritzen ari zen eskuinalde horretatik jada nekatua zegoen eta Modric atera eta Fede Valverde hau ere fisikoki etzebilen fin, baina hortxe eskuinegal horretan kokatu du eta Modricek berriz zela erdian berriz ere oreka apur bat gehiago eman dio Real Madridi eta 80. minutuan iritsi da hain zuzen ere Realaren 3. gola Take Kubok sekulako baloia sartu dio Mikel Oyarzabali eta Oyarzabalek aurrean ez du arkatu, uste dut alere alaba izan dela, bai bere atean sartu duena beste behin ere eta esan azteko moduko gaua gaurkoan Austriarrak, baina Real Madridek zerbait baldin badu Bernabeun epika egiteko itura da eta Castellana pasealekuan kokatzen den zelaian partidak ez dira epaileak azken 3 txistualdiak adierazi arte amaitzen eta urrengo jokaldian Viniciusek berriz ere moto hartu du, Amari Traorek oso gaizki neurtu du zelai erdia baino apur bat atzerago Viniciusen lasterkaldi hori, alboko marraraino joan da Brasildarra eta erdirak eta jarri ostean ederki iritsi da partida handia egin duen Jude Bellingham bigarren lerro horretatik eta Ingalaterrarrak ez du barkatu 2 eta 3ko emaitza berriz ere Real Madridek kanporak eta berdintzea lortu du, arnasa sakon hartuak izango ziren txamartingoak eta minutuak aurrera joan ala berriz ere 86. minutuan hain zuzen jada Reala akituta zegoen erabat etxita zegoela ematen zuen eta baloi geldi batean aurten Realari gelditu zaion pendiente gelditu zaion ikasgaietakoa da baloi geldiena eta Rodrigo erdirak eta egin aurretik Remirok sekulako gelditua egin du, baina bigarren honetan alere esan beharra dago hemen egon dela Alberola Rojasen bigarren akats nabarmena. Kylian Mbappek jokaldian parte hartzen du. Eta hemen ez dago inolako zalantzarik. Pantaila bat bezala jartzen dio Realean defenditzen ari denari eta oztopatzen ari da jokaldia. Azken finean Realeko jokalari horri ez dio uzten behar bezala joaten bera posizio okerrean dagoenean. Baina marrazainak ez du banderarik altxa, gero beste jokaldi bat hasi da eta ondorioz horixe. Beraz, beste behin ere Bernabeun noski epaileak protagonista izan dira gaurkoan ere. Eta horre, irunakoa, zarri du Real Madridek jada bazirudien partida amaituta zegoela, baina ara non, Sergio Gómezek baloia jarri, Lunin konfiantza zerelarri zebilen partida kaskarra jokatu du aur Lunineke, eta Mikel Oyarzabalek buruz ez du barkatu 80. minutuan luzapenera iritsi da partida Real Madridek eta Realak noski aldaketak egin beharra zeuzkaten, Alaba eta Kamabingak kendu ditu esan dugu Alabak partida oso kaskarra egin duela azteko modukoa
bi gol bere atean sartu, gainera atzealdean meztu bat ere bermerik eman eta oraindik ere bere onera itzultzeke dagoela erakutsi du austriarrak eta Kamabingak lehen zatian ongi erantzun du, baina bigarrenean ikeragarri sufritu dut Kuboren aurrean eta ondorioz Rudiger eta Fran Garcia atera ditu, hemen ere ez du inolako aldaketarik egin sistemari dagokionez. Rudigerrek partida ona jokatu du, Fran Garziak diskretua, baina bete du bere lana, eta Realak ere aldaketa egin du, Pablo Marin kendu eta Ola Sagasti atera. Pablo Marinek sekulako partida jokatu du, lehen goleko pasea eman du buru zorraztuta, alboko marra bilatu ostean Realaren bigarren gola ere bere ondorioz etorri da, eta egin duen lan nekaezina beste behin ere. Badakigu jokalari ausarta dela, debutatu zuenetik ikusi izten zitzaion hori, eta oraindik ere demostratzen ari da, eta iruditzen zait jokalari honek oraindik ere bere sapaia ez duela ukitu. Luzapenaren lehen zatian Real Madrid bere kamiseta baino zuriago ikusi dugu, erabat sartzen zituzten pase guztiak inolako zentzuri gabeak ziren, etzegoen komunikaziorik jokalarien artean eta bazirudien Realak hori baliatu zezakela, baina lehen zatian ez da ezertxo ere pasa eta bigarrenean talde bakoitzak bina aldaketa egin ditu, hain zuzen ere Madrilek Asensio eta Rodrigo kendu ditu Arda Güler eta Brahim sartzeko, hemen jada Real Madrilek erasora joan beharra zeukan, Tchouaméni ezarri du atzealdearen erdialde horretan, eta Arda Güler ezkerralde horretan, eta erdialdean, eta Rodrigoren ordez Brahim atera du. Asensio, partida diskretua jokatu du, ez du bere partidarik onena egin, eta Rodrigok ere ez, izan ditu agerpen batzuk, baina orokorrean gehiagotan ikusi dugu min egiten eskuinalde horretatik. Hala ere, eraginkorrak izan dira noski aldaketak, eta ez direnak eraginkorrak izan Realarenak. Oiartzabal eta Kubo kendu ditu, Mikel Oiartzabalek azkenerako gola egin du, aurretik ere beste pare bat nabarmen markatu ditu, baina berriz ere kapitaina izan da taldea bizkarrean hartu duena, orokorrean ez, baloiri gabe ere egin beharreko lan horretan oso fin aritu da Oiartzabal, eta atake Kubo lehen zatian esan dugu nahiko desagertuta, baina bigarrenean zuloak utzi dizkiotenean protagonista izan da, eta euren ordez bi gazte, batetik Sanseko Arkaiz Mari Ezkurrena Astigartarra, eta bestetik Horri Oskarson Islandiarra. Biek ala biek ez zuten, bat ere lan erraza eta ez dute gaurko partidan agertzerik izan, erabat defentsan aritu behar izan du Realak, Real Madrilen nagusitasuna bigarren zatian eta fisikoki logikoa den moduan txamartingoak askoz ere hobeto iritsi dira bigarren zatira, Realaren xedea penaltietara iristea zen, baina berriz ere aurten pendiente duten ikasgaia baloi geldi baten ondorioz futbola xehetasunak direla esaten da, eta hori gertatu da. Arda Gülerrek erdiraketa egin eta Rudigerrek bakarrik errematatu 115. Minutuan, eta Realaren Kartujarako ametsa zapuztu eta Real Madrid Kartujarako bidean jarri du, eta hori izan da partidako azken jokaldia. Azkenerako launa amaitu da partida, 5-4 orokorrean, baina Realak esan bezala burua goian esan dio agur kopari, orain ligan jarriko ditu bere indar guztiak, geratzen diren partidetan Europa bilatzean oski xede izango du talde txuri-urdinak, eta oraindik ere Imanolen jarraipena airean dago. Beraz ikusiko dugu hurrengo asteetan zer gertatzen den, jada iragarpenak ez baitu oso urrun egon behar.